Kaixo, gu arragoa taldeaga, eta, bueno, daukogun egoeria ikusitza, ba, ona etorri ga, hemen juntauga musika pixka eskaintzeko, eta bueno, hori, eskerrak xaxauri, guri ona etorraraztiarren, eta hori, gu seguro pioa disfrutako gula, eta espero zuek bai. Eskerrik asko.
Bueno, eskerrik asko jaso ditugun txalo guztiegaitik, eh? Está hecha beste merezi du, baina bueno, espero gustatzea. Bueno, Aiderrek esan den moduan, Arragoa taldeaga, bi familia osatutako, bueno, talde bat, ba, bueno, ikusten duzunez, bueno, lau semea alabaekin jotzen dugu oso oso gustora. Txikitatik hasi zian eta poliki poliki ba bueno, reportu dixua ahonditzen junga eta bueno, ba deitxuzoskuen jaixetan pentekostez jaixetan jotzeko eta bueno, ba nola ez gu oso gustura. Eta bueno, reperto dixo desberdinako oin eskandinaviako abesti ba joko. Bueno, ba dauka momentu lasaixa, momentu bueno, ba eskarra ero bizixa eta bueno, ber gustatzen gatu den, vale? Venga, eskerrik asko. Tokiontaz askotan indosta berba nera nereak, eta beti zaustak dana superanimaua, kriston ambientia, eta oin hemen ibiltzea joten inorrekin aurrian, barraru gaitxe jat, baina bueno, onja nera nerea izendatu dutela, edo aipatu dutela, joko abesti bat gubixokasten. Thank you.
Bueno, ba, mi esker. Espero gustatzea kantu hau. Love Boat, jodo gontxe, amodioaren itxasontzia, eta bueno, gube gare gustora, mentxe gustora, herriko jaixak, eta bueno, pizkat arraro sensazioa, baina bueno, zerbezatxo bat edo falta jaku, baina oso gustora gare, espero zuek gustora gotia bebai. Eta bueno, ba, aurrera jarraitzuko kontzertutxuakin, urrengo kanta, deitzen da Never Tell Me The Odds, eta gure lagun eta maixu izandako Gelen Fraserrena da, eta oso gustora joten du. Espero zuei be gustatzea. Eskerrik asko. Bueno, kantu motza, eh? Bueno, gues gare oso itxu eta jotera olako goeratan, gu normalian joten dugunean, peta buitzen dugu, jendez betetzen da, eta baina dare bi keizpe hemen, ez dakit zeintzu dian. Apa, Josu, apa, bai. Ba, bueno, ba, ikusten duzue oso errespetu handitzak, bai, preparo duela kontzertu hau, COVID-a dala eta familiak separo ditugu, alde batera, bi metrotara bat, eta bestia, arrisku bakarra dugu jokineketanik, gare onduan, baina, bueno, bakuneuta gare gu. Eta, bueno, ba, besteik ez, azkenengo kantua joko, preparatu dugu lako pupurri bat, kantu euskal kanta batzukin, eta, bueno, martxa pizkatekin bebai, eta hori, hasiera nahi derrek esan daen bezala, eskerrak emotia teknikoi lehenengo, Peñalbai eta Inigoi, hemen dando el kaio beti bezala, eskerrik asko, eta gero ba, eskerrak Xaxauri, eskerra dauela herrixan olako jende indartsua potentzia horrekin hau dan aurrera eruateko. Eskerrik asko darri.